Antzokietarako bira akustiko berezi batean murgildu da Urtz taldea. 15 kantuko Urtzen izeneko lan berria aurkeztuko dute. Doinu intimo eta berrituekin dator formatu berri hau. Gasteizko Jesus Ibañez de Matauko antzokira iritsiko da martxoak 5ean. Eneta upada isilak. Umore Donostiako nazioarteko lehen komedia jaialdia jaio da. Gipuzkoako kulturaren egoitza nagusienetako batzuen artean banatuko da egitaraua. Nola minutu bat hor zeuzen eantzun ba? Eta zeikin dunekanek zui mezu pribatu bat bialdu. Azteko, errenterian Mikel Bermejoren Eurekarekin. Kursalen berriz, Estirando el Chicle, el show de mentira y traición bezalako ikuskizunez gozatu ahal izango da. Inor, kakarik egiten ez duen mundu batean, mokordo bat agertu da herriko plazan. Nor egingo da kaka horren, erantzule? 2024an AEK Korrika Kultur Sorkuntzarako beka irabazi ondoren, kaka antzezlana Durangoko San Agustin kulturgunera iritsiko da martxoaren 5ean. Xanti Egirrezabalak eta Erika Olaizolak sortua, obra hau ezkutatzen dugun baina batzen gaituen horren guztiaren azaleratze festa da. Johann Sebastian Bachen Pasioa San Juanen arabera obrak Jesukristoren atxiloketa, epaiketa, gurutzi hiltzaketa eta hilobiratzearen historia biblikoa kontatzen du. Musika sakroaren maisulan hau, Andreas Scholl kontratenor alemaniarraren, Portugalgo Divino Sospiro orkestraren eta Nova Era Vokal Ensemble abesbatzaren ahotsetan entzungo da baluarten. Lurraren arteak erakusketak, arteak gero eta agerikoagoa den ingurumen krisiaren aurrean izan dituen aldaketak berrikusten ditu. Tresnak eta ideiak modu dokumentalean aurkezten ditu, materialetan eta kontzientzia ekologikoan izandako eraldaketak erakutsiz. Ekosistemarekin lotutako artearen ekonomia zirkularra sustatzen duten obra historikoak eta garaikideak biltzen ditu. Gainera, museografia jasangarri bat txertatzen du, Guggenheim Bilbao Museoaren ingurumenarekiko konpromisoa indartuz. Kulturplanik onenak EITB-ren eskutik.